Bueno, partidu gatza izen da, espero genduen moduen. Levante Championseko talde bada nitzako, oso jokalari ona dekoz, hirugarren doaz, da ikusten da euren jokuen talde ona diela. Da, bueno, bi aukera eduki dugu baloi parauen eta aukera eduki dugu irabazteko. Ba, oso ondo, beti espero dugu jenti etortie, urten zelaira eta ikusti esan mamez barti beteta kristona da. Espero dugu golan jarraitzi eta jenti animetie lesan maratorten be bai. Bueno, berezitze da beti, berotzen urtetasunien beste giro bada. Lesaman be horrek nervizoa deko zuz partidu hasteko, partidu nahitzeko, baina hemen berezitze da sartezaren momentutik aldagelara bizitzen dozuzen gauzak berezitze die. Bai, bueno, nino geratzen die 4 partidu eta espero dugu aurrera jarraitzie, dauzen puntuek jokuen etxien geratzie. Bai, horia geratzen da askuzen partiduan adie bakipo batzuk bizitze jokuen dekiela, lehenengo mailan geratzi edo ez, eta horregaz jokatu bidugu, eurek etanagaz jungo die, gu hori bikoiztun bidugu, intensia die joku mailan eta gatza izango da, baina borrokatu behar dugu amaiera arte.